Arrastó, olió a su perro.
いつありがおすなおすみにやひべきやあひやけたあふざあなやかんりや。
pentsatzen badugu historiarekin, historiarekin, Kroazia eta Espainia ziren Hitlerrekin. Yeah.
Nik bizarra mozten dut bean eta goian. Zenbaki horiekin ni ahaskatu nizu.
niak askalduniz. Bo zenbakiena ipatzen ez diten asbeginiz. Beraz erran dezagun emendira anitz. Moskitoa rusiatzen burua usten gabiltz. Matik gabe ere gu aitzen aria ikiz. Matik gabe gu ikiz. Dena den espartiak, gira denak betinak. Beti xer guziak zen iren gordinak. Beti xer guziak zen iren gordinak. Hemen egina baina, txinan jatorria, Ez ezazula sortu infernu gorria. Maurera beraz etorria. Itzuli behar dugu klixeten ohia. Egia erratea ez da hain larria. Egiaren aitea ez da hain larria. Klixeta utzita gaitza hartu lau mosito, hartu lau mosito. Badakik zergatik enaiz etorriko. Zinkan lau bertsolarita euriak zinko. Zinkan lau bertsolarita euriak zinko. Baratzatzen nahi gira, ez dira kesatu, ez dira kesatu. Batek atzuko duxa ez du oinu atzuko. Baina patxalan azuzia zoko xatu. Gauen lapura ez dira aiatu. Are beste gai batzuk dezagun aipatu. Are beste gai azkenean ginda. Ta ongi gelditu da, da onbat eginda. Ni behar du anute egitea egia. Are beste urtean behiz giriten. Gira!
eta barnetik egiten dut nik siberun bertxoka. Ta berriz ginen auzue, galdeginez lapoka. Pentsatzen hainiz funtsian ez aldar.